erakutsiko dizuet nola funtzionatzen gure jokua, gure fruitareko jokua. Nik eta behin, kodigoa exekutatzeko, kodigo hau jartzen dugu, non kasu honetan Chrome gaude erabiltzen, baina gure zerbitzarin Edge erabiliko dugu. Eta gaude jartzen localhost eta gure portua laro izateko, zergatik guk kodigo QR batekin exekutatuko dugu guk kodigo QR batekin exekutatuko dugu, eta bezeroak hona iritsiko jabe haien mobiletik, eta hau ikusiko dute. Jartzet gure web horria mobileko diseinu baten bezala, ze bestela ezingoa oso gaizki ikustea. Hola, errazagoa izangoa nola izango zen bezero bate ikuspuntutik ikusita. Eta, bueno, lehenik eta behin, gure jokua da Snake joku bat, non gaude puntuazioak hemen daude puntuazioak jarrita. Eta, bueno, oso simplea da. Daukau, esan ez duen ikusi zuen bezala, leheno, daukau background music bat, non keningot explikatzeko kodigoa, baina eta, bueno, gero baita daukau beste soinu bat, non da sagarra jateakon, baiteu soinu bat, gure Snakea. Hoi da soinua. Eta dugu nolako bi barrier batzuk o limite batzuk non dia gorako puntu hau eta berako puntu hau non zugia hortik pasatzen bada jokua bukatu itea. Eta bueno, daukagu hemen gure puntuazioa, non da sagar bakoitza puntu bada, eta hemen hau da game over bezalako pantalla bat, non zateu galdin duzula, eta zure puntuazioa dela hau bi puntua. Matematik zorro iniciar, dena berriz hastea, non hastea berriz. Berriz soinu hastea tola. Eta gero baita daukagu animazio txiki bat, non da, hau zugia moitzeakon, nola moitzean, hori da gure animazioa. Eta, bueno, bezeroak klaro ukitzeko, zugean aurpegia edo hasierako puntua da hoi, berde klaritoa, eta gero hastea gorputza handiagoa egiten sagar jatakon. Eta listo, hori da guztia.